Arrasate, euskararen lurraldearen bihotzean altxatzen den herria. Debagoiena bailarako jendetsuena izanik, bertan kokatzen dira inguruko enpresa entzutetsuenak, Euskal Herriko mugaz harago oihartzun zabala dutenak. Kooperatibismoan errege, herritarren ekimen propioek egiten dute berezi zerragileen hiria, eta futbola ez da salbuespena. Kolore zuri-moreak lau haizeetara hedatu dira urteetan zehar, eta Mondrak merezitako txokoa lortu du Arrasaten. Pentsa, mende oso bat betetzera iritsi da. Cien años de fútbol, eso, ¿tú sabes lo que es eso? Genial. 100 urte betetzeak ni uste dute gauza onditxa dela eta arro sentitzia morukoa, ez? 100 urte betetzia gaur egun uste dut jende gutxin esku artean dauela. Oso politxa da, benetan jarraipen bat eduki dauela eta bueno, emuten dutzu konfiantza de jarraituko dauela gauziak, ez? Azkenean klubaz horren beste erlazio eduki dugunok, hori gustoko dauko asko. Mondrantzat 100 urte historia asko dago atzetik, horrek asko esan nahi dau. Eta horre egongo die anekdota 1000 eta esperientzia 100.000. 100 urte oso lan asko indi dago, presidente asko pasauta, entrenadoreak. Aipatu behar dira hasierakoak, gerokoak, Kirru, Bomba, Arenaza, Kastor Uribe, materiala eramatezuna, beste bat Manolo, hori dira Mondragoiko historia. Gauza asko ingo gaizki Mondragoen, danen artean, baina danon artean, lan asko ondo jana seinalia da. 100 urte hartzeko, bai klubetan eta bai pertsonetan gauzak ondo inbitzuzu. Zainu mizare, kurat esan. Osasuna egon biala eta azkenean hainbeste urteko iraupen horre, imagineta bat aurretik gauzak ondo indielako, ez? 100 urte bestela, berez estia etortzen goitxi bera. Gogo euken galanta hori itxiko. Eta gogo askokin lan asko itxen gauden bebai. 100 urte betetzen dira pertsona daudelako, ez? Danon arteko lan bat eta azkenean bere sareixa jaso duena. Futbola Arrasatera ekarri zutenak, Gonzalo eta Laureano Ortiz de Zárate anaiak ziren. Madrilekoak eta Pastora Elosuaren semeak, oporrak Ibarreko bainuetxeetan pasatzera etortzen ziren. Eta herriko plazan jokatzen zuten estatuan ezagun egiten ari zen kirol berrian. Arrasateko gazteak txundituta gelditu ziren, eta denbora gutxira denak batu eta herriko futbol taldea sortzea erabaki zuten, 1913an, Club Deportivo Mondragón. Talde hura ordea, 1916 urtean desagertu zen, orduko langileek hasitako greba orokor baten ondorioz. Klubak, jokalaririk gabe, ezin izan zion etxaluzeko zelaiaren 500 pezetako errentari aurregin, eta bere ibilbidea eten zuen. Arrasateko taldearen bigarren aroa, 1922an hasi zen, Club Deportivo Mondragón berpiztu zenean. Gaur egun ez bezala, elastiko gorriaz eta praka urdinekin jolasten zuen, Mahalako futbol zelai inauguratu berrian. Balaku esan, dana gainien. Txikizena, baina politxak gelditzen zen. Txe hundi bat, kanpo hunduen, frentien zeuen Elma. Niretzeko politxak da horreko iturripekua. Ni iturripen egin da iturripe, izango pa. Zergatik handize darako lehengo izaten zena. Eta gero, jente asko hartzen zalako, ara erueteko. Iturripen orduan
Mondrauen haukin kriston afizioa Mondrauen, baina kriston afizioa. Da orduen fangozien denpora baten, igual 1.500, 2.000 persona fangozi futbolera orduen. Jendia Iturripe bueltan ala betetze zen. Buruan dekat, futbol zelaia Iturripe zaharra, gainezka egoten zala. Gainezka, jenteak animatzen zuen, da giro kristona egoten zen. La afición de Mondragón era muy apasionada, joder. Como debe ser una afición. Mondragon eguneko afizioa da, beti futbolera, kalien da salud dauzkun pesoleke frango gitzela da. Beste moro baten jolaste zen, zeratik hartzen genduen amor propio danakin, ez da. Jentea, ekipoari pila bultzatzen zion, ez? Eta jentea bizitza zuen zea, berotasun askokin Mondra. Orduen asko fate zen. Baskalostien, lauretan, olauterdietan, da futbolea danak. Partido horretik, futbolista guztiok, kantu bat eitzen, kaletik, zeretik, zarugaldetik, Iturripe da. Haupa Mondra guko, zazoi baten, hartzi ginen, hori kantatzen. Gora Mondragon, biba esto, eta bien divino, eta porteru askota sartu zenin laugol. Sinvergüenza bat, tal, ikual araibe, erderaz. Espaida duzen. Joder, la afición del pueblo era buena afición, lo que pasa es que, joder, aquí solía haber unos chochos cuando estaba el árbitro mal, me cago en Dios. ¿Qué andas? ¿Qué haces? ¿Qué pues? Erdixak kanpora gelditzen ginen. Arbitru itotzen bozan ondora, dan kanpoko egin Que le pegaban paraguatos cualquiera, Me cago en había aquí, ahí para entrar al vestuario los árbitros necesitaban protección, Joder, sí. Han jazte zirien, arbitru bezala paso izan zugisa, malako zugisa, errakara gure zuen botatia. Arbitroak bate amalatu preseta zan Iturripe zarrien, da bate ureta botate dago, Sakuen zertutean, ibili ziren okerren arbitrak egita, susto harrak hartuteaz batzu. Etxaluze, Mahala, Iturripe, Atxabalpe eta orain Mojategi, 100 urte hauetan futbol zelai ugari askotariko izenak eta mota orotako baldintzak. Zelaixa bastante ona zen, ordurako bastante ona zen. Mondragon asko zeinketa hauen. Orduan futbolkampu zeinketa hauen, Kastorrek zeinketa hauen futbolkampua eta... Gero dutxi ipin uzku nien, como etxin betxak gak hauen dutxi eta dutxi ipin uzku nahi badio. Zertokal... Dutxak eta leku gehienetan urotzea egoten zen, eta guk askotan sartzen ginen zeran errekan. Agua fría y bueno, las toallas. Lo que pasa es que el tema de las toallas, ¿sabes lo que pasaba? Que cuando ganabas, todo estaba bien, hasta el agua fría te parecía caliente. Y si perdías, te raspaban hasta las toallas el cuerpo al secarte. Todo era malo. Pero cuando ganabas, joder, aquello era la leche cuando ganabas. Porque hemen beste futbolkampu izaten ziren patatalak, autentiku. Baina hau bastante ondo gote zen, Errei gaute itxena bidea boruan da bastante ondo. Joder. Aquello era un patatal, bueno. Con lo bonito que era cuando inauguramos el campo aquel, increíble, pero parece que hicieron el drenaje mal, se confundieron. Metieron una gravilla por debajo de una fundición o no sé qué tal. Aquello era una chocolatada de miedo. Lokatz askokin, beti lokatz askokin. Ez dakit, han gizon bat egoten zen konpontzen da zea, baina, ezin zen konpondu. Ez ere egin gabe zegoen, lur gainean jokatzen genuen, da beti egoten zen gaizki. Udaran ere, ez dakit zer sakanabe, baina beti lokatzakin. Lehengotan beharrakin zaudon, baina gero lokatzakin izan, botak beta bota. Lan uberin behar izatek ginen guk, orduan. Zatik, han partidoa jolazteko orduan, goma batzuki eta kamille ekartzen zen, zespak kamille ekartzen zen, regatzen zen kanpo bola, baina ordu berdi baino lehen zikatuta zen, arnazek hartu ezin, hautzartian. Y luego cuando llegaban los tiempos de calor y se secaba y tal, pues no te digo nada.
allí había que andar con un rastrillo, allí dando vueltas por el campo, paralizarlo un poco. Además, todo eran pisadas y... Da neuan, ibiltzeinean kanpo bola regatzen mangera batzuki, bueno, izan ordutako lana. Mende oso batean zehar, asko dira Mondra futbol taldeak Arrasateri eman dizkion garai oparoak eta haingozoak izan ez direnak ere. Guztiak, baina, futbolaren izaeraz zipristindutakoak. Herriaren izena han eta hemen edatzea azkain, oztopoen gainetik taldearen biziropena ziurtatzea izan da ehunka futbol zaleren meritua. Eta Mondraren 100 urteko historia ulertzeko ezinbestekoa da bizitako anekdota, bitxikeri eta pasarteetan murgiltzea. Mondraotar talde bat Urkiola bazien eta berutze etorri ziren astuekin kandela behinkatuta kandelaki. Da astua sartzen ezotzen itxi, aldaka kanpo polian, da orduak jendia da, astua sartzez pada, gu ez gara sartuko. Ez dakit sartu zen barrura hori bukaera hori, baina bai kandelak, ipinitzen portaizatian, da zaria zu hartu zen kandela horrekin. Autobusian ekuten ginen eta, joder, lainoa dago kanpoan, ez? Eta zan kanpoko lainoa zen, jenteak mundu guztiak erratzen zuen, ez? Eta barruko keia zen, ezan kanpoko lainoa. Domeketan kanporago izenien, etorri zen furgonetiaz, bankuk ipinitza, da praunik goten furgonetara, da hide, kamioin fatan gitzen da, petxaulikin kabailu gitzela eta ikustuzgunak bajoizak zoropiliak, ortiziak. Era un equipo llevadero, se le llevaba y se le traía. Me he servido durante años para jugar afuera de mis amigos, con los coches de mis amigos. Bueno, luego ya el Mondragón Club de Fútbol, la directiva ya dijo que iba a poner autobús para que pudiéramos ir y venir. Botella bat betik egote zen gure honak, putxo churrista bota. En juveniles sí, un cafelito con churretada de soberano o de lo que sea. Trabetxo bat betik nosimini, sobre todo egun daula, petxoa proba realketako. Lo que te daban. Uy, está bien. Mondragok irabazten hauen astelenin bakailo emotuzun, afaitzen zentruen, zentro katoliko zan orduan, da bazkaitxe bezarri emotuzun irabazten, eta orduan zela partio asko irabazte egon, beti janda errandu gaitzen. Orduan matei izala zagun oso koskorrak, gogorrak, bergan zagun bat bota sotil itxe zaudenak, da horrek narrezkuek eta behien zaukin bat, talkuek narrezkuek untzakin. Con el barro y el agua o lo que sea, se te soltaban, igual los perdías durante el partido, algunos tacos. Y luego si no los ponías bien o no ponías una plantilla, pues te agujereaban la planta del pie, como dice Jesús. Da beste batzuk igual plantan, azpixen baina zulotute horrolaz, hastien osaketan, kuretan hortxe, baina lehengo erropak olako zin. Los balones de antes eran impresionantes. Aquel cuero, yo un montón de veces, normalmente los viernes hacías unos entrenamientos de rematar, y unas veces hay, otras aquí, sangrando de la cabeza, así de la frente. Anekdotak alde batera utzita, geratu izare hori, jendiakin. Historia luze horretan, egoten die, igoerak, jetxierak. Joan dan jendia. Herrero Moreno izan momentu hartan, Ondarribin kontra hori ikusi noan, han bertan genden, eta hori zan prozesino bat bueltan eziliken atzekula aztu. Bat urte zenak, dela denpora gutxi hilda eta pena handia hartu nuen. Jaime López joan zanean. Pertsona zoragarriak. Jende asko dela Mondra aurrera eta atzeko. Azkenian die ja postasunak eta desilusioak. Emakumeek ere protagonismo zabala izan dute Mondra futbol taldearen historian. Gipuzkoan lehenetarikoak izan da, Rosa Otaduik eta Roman Lopezek sortu zuten taldea 1987an. 26 urte hauetan, Gipuzkoako txapeldun izan dira,
eta 2011 geroztik, bigarren mailan neurtzen dituzte indarrak, azken urteetan izandako hazkunde nabarmenaren erakusle. Eta garrantzitsuena, futbolean aritzeko aukera eman die herriko neskatilei. La osadía o la entrega de unas cuantas chavalas que andaban en la ikastola y a la hora del recreo solo los chicos jugaban al fútbol, que también jugaban las chicas, pero tú no, tú tampoco. Yo creo que de ahí partió a que, oye, que podíamos hacer, oye, pues, ¿y por qué no hacéis? ¿Por qué no hacéis? Oye, pues hay que ponerle a alguien. Y yo creo que la osadía fue de ellas, de las primeras futbolistas. Hori sortu zen Rosi Katanga eta Roma López Rubioen artean. Euren artean, eurak izatzen. Gero beste neska kuadrilla bat, euren artean bat izabena, eta horti sortu zen hori ekipo hori. Román López fue una pieza importante, muy importante, porque él llevaba a sus hijos a la ikastola y él veía la ansiedad de las chicas pues de jugar al fútbol. Mondrak laguntze zotien kanpo futbola ipintzen, eta gero euren artean dirua biltze zeben, da dana diretiban ez egon, gaina Mondrak izakoan aukerak horre zozetan laguntzeko. Bakarrik izagoen, hoxe, kanpo futbola prestau eta holako txegauzak. Bestu isuak eta prestauki, eta bestik ez zebez. Oso talde gutxi daz, neskaren gaitxik apostu enzabiena hasieratik eta apostu horien mantendu endauienak, Mondra barne, eta bueno, nik uste futbola guztetan jakun neska guztixei hori asko eskartzen dela, zetik azkenin apoio bat bide dozu taldia mantentzeko. O no había para todas, o había que salir a pedir equipación. Ziten dozu Rosi Katangarekin eta lehenengoko oindala 25 urtea hoxe jauja bat zen, kuadrillatxo bat juntau eta bazen jolastera, ez? Gaur egun arrobisa dau eta ez da talde bat juntau da nagor, eta bai dau lan bat atzian eta horretarako pausotxo asko mundie eta nik uste asko hobetu dauela. Ver que salían con ilusión, eso es lo más bonito, lo que más me ha gustado de todo. Había guerreras, ¿eh? Urte asko di, eta esan modu, bueno, ez da erreixa izen, baina ontxe konturatzen zara, ikusten duzula ekipo ondixak, oi hartzun eta Ñorga eta honek, eta honek bai dabitzela euren 25 urteak ospatzen, eta Mondra, igual isi jau, baina bai beti egon dela hor 25 urte honetan, eta ez da biela ekipo asko lortu hori. Lo importante era que las chicas todavía querían y quieren. Maia zizo ze benien beho jode izetan, gauza bat, oindala urte bizena menio, biharren mailan da esan duzu. Gauza politxa. Momentu gogorretan egon gara, azkenien Mondrak hori, 25 urte dauko, baina ez da beti erreixa izan taldia ataratzea, ez? Eta orduen, bueno, ontxe neskatiatxuek da, eta ontxe erreixa hori da, baina epoka txarrak pasau ditugu. 80. hamarkadaren amaieran Iturripe atzean utzi eta Santa Ageda auzoko Atxabalpe bihurtu zen Zurimoreen etxeberria. Areazko eta belar naturaleko zelaien bueltan errotu ziren taldearen sustraiak. 2007an Mojategira joateko momentua iritsi arte. Ordutik, Mondrako talde guztiek belar artifizialean jokatzen dute eta punta-puntako instalakuntzez gozatzeko parada dute, historiako futbol zelai moderno eta garatuenean. Mondrakotik kosteta zana, zentara ino fan, apur bat urrin hau kanpua eta... Atxabalpe estaba como muy desolado. Zelai ona, eta hankalia ere gehiago ikuste zan, mutiko futbolistok, beste kanposarri baino. Atxabalpe, hola beharra ikusten, zan kanpazo bat, niretako Gipuzkoako zelai onena zan. Atxabalpe beti zaukon bere xarma hori, ni bintzen sentiuten hauen nolan, ez? Eta erralakin Atxabalpen jolasten gauen, bai
grabilan eta askotan behar naturalean bai jolasten zen. Gu jokatzen gauen areian, anexoan. Sauriak leku guztietatik eta, bueno, hori izan guztieta jakuna guri be bai, orduan, etxera ez dakizen bat saurikin eltzia esan, ez? Meritua esan gehien bat. Txabalpeko zelaitik, belarra. Mojategiko futbol zelaitik instalazioak. Hombre, nik uste dute Mojategi herritik gertu dauela eta behar artifiziala ez dela hemengo areia eta zentzu hortan instalazioak eta dena Mojategi berri xeue da eta hor zentzu hortatik hobia da. Atxabalpen egun garen hau bai, honekiko lan ez da inoan esan, baina bai dauko kariño espezial bat, ez? Hemen hasi ginen eta gustatu izen jaku hemendik jokatzi da. Eta gisa da, instalazkuntza aldetek eta dena, Mojategi asko beto dauela, baina, bueno, beti gogoratzen gara Txabalpetaz. Mondrako talde nagusiak azken 2 hamarkadetan izan duen albiste pozgarriena oroitzeko 2003 urterarte bidaiatu beharra dago. Saiakera izerdituen ondoren, klub zurimoreak berezko tokia berreskuratu zuen unea ahaztezinez beteriko denboraldi arrakastatsuan. Soraluzeri 2-1 emaitzarekin irabazita, preferente mailara itzuli zenean. Igorako egunean, hemen akordetanaz, zelaia beteta, eta, bueno, Soaluzen aurkako partiduan, irazi gauen, oin gainera, atzo izan balitu ezala, hor erdi kanpuan, txampainakin, danakan, lurretik botata. Kriston subidoia, azkenengo hilabetia izan zen, jolastu zapatuan da kriston juergia irabaztiarren. Horro ginen, aste pila bat afaixa egitzen, festetan. Lehenengo, afaixa hemen, arrasaten, gero Riojara joan ginen. Irabazi gauen, da izan zen ja, gero San Juanak, Riojako bidaia, aurtia izan zen. Etapa bakoitza, urte bakoitza, netako ikaragarria izan zen, oso politik izan zian, gainera junta nintzen kriston gropuakin, 83ko belaunaldiakin. Entrenadore bezala izen da, Mondran markau dagoen apur bat egoeria, porque Josu zan entrenadorea baina laguna zan. Eurekin egon nintzen hasieratik eta bukara arte. Familia bat bezala netako zan Mondra,
eta jarraitzen dago izaten. Kriston taldia zauen, vestuarioan kriston pinia, eta azkenean, soiaz partidu irazten, eta zatuz, baiet, aurten da, eta azkenengo bi partiduak gogoratzen az, bai talde moduan, kriston konfiantza gaukon da joan giten segurara, da zaten duzu, eske gaur irazin bihuz, ezazino autobusian zan, de gaur bai ala bai. Jokaleixea korrigo joakien, hartzia segurara, gogoratzen ez ni seguran, jokatzen partidu importantia, azken bigarrena zan, irazi eskero nahiko erresa gauko enjai goteko. Eta bagakigun jendia joan bizara, orduan ze taldian komento garen, erosiko txagu zerbeza batzuk joan bidan jendia eta. Urten zan ideia hori. Hartu zaudien olako balde batzuk, sagarrontziko balde batzuk, bete zaudien zerrezakin, jendia animetzako. Eta han kubo baten sartu garen izotzakin, da joan zan jendia, han zaukon edatekoa. Eta zen zan gure sorpresia, urten ginean berotzen, han agertzen dien Mondrako bandera batekin. Segura emute zauen arrasate ez, arrasteko jende pila bat zauen, han partidu ikusten. Eta han agertu zen Mondran abestitzak abesten, hostia, jauze da. Euren berotasuna igarri gauen eta partidu oso politxez ezan bai. Guretako izan zen, la letxe. Pena muten duzte, Bajetia, baina ez dakit positua izen liken, Bajetia. Azkenean finkatu jozu lantalde bat, jokalari batzuk, konpromesu bat. Ehun urte ospakizun hori ikusita gero, eta ekipua jeitsi pena handia. Kategoriaz jeitsi bai ero ez, baina klub batek 100 urte mantentzia, ni uste dut posik egoteko modukoa da. Unegazi eta gozoak, barrealgarak eta malkoak, igoerak eta jaitsierak, ametsak eta desilusioak, garaipenak eta porrotak. Guztiak dira Mondraren 100 urteko historiaren parte eta luzaroan taldea bizirik mantendu dutenak. Jatorreixa, ez? Ni hemen hasi nintzen, hemen ikasi nauen, eta nahiz da oin realian egon, aldotenetan hona nator animatzera taldia. Dana, hortxe hasi gitzen, umetatik eta gizona gainarte eta zer oportunia muskun, hortik urteteko. Antxe bera nauzia itxezan. Da, aprobetxagoan, baina oso ondo paseta, hori ez da zoko ginen. Dana. Dana da, Mondra da dana, netako. Mondraki sufridu asko, geixei, eta postu zezanik ez. Gauza gutxiki asko postu. Nire nire ezatuztara, zure bigarren etxia. Da, hola da. Nire herriko taldia da, lagun asko hor jolastu dabe eta hori bizi dabe eta bakitz, anaz imaginau zedan, eta presizioa duketzut. Herriko kamisetia, iruetia, inbeste urtiak, ohore bat izan da. Hori eta responsabilidadia. Azkenean, zuzare herri baten representantia futbolia. Da, sentimentu bat. Niretzako Mondra da nire izateko oinarriak Mondran ditut. Es un poquito parte de mi vida. Azkenean bihotzian daukazu hor. Bihotzeko taldia Mondra da. Emunztien gauza asko sortzutetan eta hor bihotzien dako sartuta, eta nik esaten botzu Mondrakoa naiz. Nire nortasunan parte bada. Niretzat asko esan nahi dago Mondrakoa esatea. A mí el Mondra es una institución que la ha hecho siempre bien a Mondragón y a toda la juventud y para que pueda jugar al fútbol y empezar. Donde te dan la oportunidad de tirar para adelante si tú pones lo que tienes que tener. Mondra lehen zan ekipo ondixea, da gainera beste gizauen. Da Mondra zan, Mondra eta jazta.
Da orduan jentiek ase itxen hauen abetz, ez dakit, amez betik ase mondratu gora eta bera. Bere bidea segiru eta beste bere urten jixela eta aurrera bolia. El Bondra es mi equipo favorito. Siempre, esté donde esté. Mondragón, Mondragón, Mondragón. Y no hay más.